Aitor Altunaren harreka da. Kaixoito! Kaixoito! Kaixo denoi! Zemoz? Ondo, gogotxu. Urduri? Nere sekzio etxorako. Gaur ekarri zuet, bueno, gai nagusia estetika, baino, ekarri zueten gaia asmoa izan da, zehaztea oraindik eta gehiago, eta iritsi naiz paisajismoa eta lore zaintzara. Ados, nire munduko gai favorite igual. Esango duzue, zer daki Aitorrek paisajismoaz eta lore zaintzaz? Zer daki Aitorrek paisajismoaz eta lore zaintzaz? Oso politak imo. Bueno, pues ez dakit ezer. Baino, gaurko saia prestatzeko, informatu naiz, kriston pila. Asko. Bai, paisajismoa, lore zaintza eta hiria. Edo herria. Hiru hauek gurutzatze baitugu, atatze ezkigu. Batetik, hiri eta herrietako parke botaniko abandonatuak, bali hautela, edo nerabeak liatzko, edo nerabeak litruak iteko. Behar direla horrelako espazioak. Eh? Bai. Bai. Eta nerabeak. Gero ez da intziak da. Horregatik. Bai. Bestetik azkau, gure herri eta hiri urbanitetan, edo zein iskinetan, herri udalerei udaleko ez parkea baino gehiago kale iskinetako zonatxo hoiek. Bale, lorontzi publikoak. Jendeak ez deskantzatzeko. Bai. Eta txakurrek txiseiteko, basikamente. Bai. Bai. Baina, nire ustez, da, oza, oso erabaki politiko bat da, jendea ez, oza, dibidez, alderdi eder Donostian, egotea lorez josita, dago erabakita, jendea ez da dinetzan hor, oza, ez izateko parke bat, izateko bakarrik dekorazio okupatzeko. Utxa, oza, oso pentsatuta dago. Bai, segurunik, bai. Bai, segurunik, fijo. Ez dakit zer dena. Horre, ontzan korronte bat. Udaletxe pareko. Eta marinduak, eta... Ez dakit horretza egertzen. Horre, ontzan korrentea apatian lehen geranioa jartu zidan, eta gero ontzan momentu bat modan jarri zala edo, ezakit elikadura buru jabetza zan edo ze, geranioa beharrian, azaloria landatzea herrian, kalean, bai, bueno, pasazan. Bai, ba, daude orainik, eh? Bai, letxuga, bueno, denetatik. Ongi dago? Bai. Zan, baina gaur egun egiten da, loreak landatu, eta ez da, zaintzen landare hori, lore hori gero hil egiten da, edo kentzen da, aldatu egiten da. De hecho, Donostian orain dela gutxi banatu zituzten horrelako parketako loreak aldatu gezituztelako. Bueno, pues letxuga, ba, jendeak hart ditzaketa jau. Gero jaten ditu. Ez dakit gero biltzen dian, eh? Ez baina, bueno, edo letxuga joek ere... Pasaitezkezu. Klasik. Bueno, eta bestetik azkau rotondetako oasi txiki hoiek edo irla politu. Batzuk kondo aprobetxatuak. Rotondak, eh? Beste batzuk igual. Beste batzuk. Ez hain beste. Eske gazte izan asko haude. Eta sornotzan dau bat. Patata! Aia ma, klaro! Gau, estetika eta sornotza. Hor bai landarea. Ez dugu hitz egin horri buruz. Ez dugu hitz egin horri buruz. Bueno, beste batenak. Herrian zer hitz dago? A ber. Denetatik. Bueno, gehien bat negatibo. Baina, dabur bat... Turismoa. Zure anaia rebekin moduan, ez? Osea, guaga sartu patatarekin, baina... Besteak ez. Besteak ez hainbeste. Ja, ez hainbeste. Baina, bueno. Nik entzunan kandu nahi dutela. Ez dakitaz, ba, egon pentsatu nuen. Kostau zauenagaz behintzat geratu da ditela. Kostatu zen jartzea. Dirua. Bai. Pasada bat. Tapizua, horre pasatu. Ez dakit datua exacto, baina begiratu Wikipedian eta... Asko. Da oso fuertea. Kategoria estetiko bat badauka. Grotesko. Bueno, jarraituko deu, paisajismoa eta lore zaintzat. Bai, berkatu. Hortatu. Hortare etorrian, bai. Bai. Bueno, orduan, parke botanikoak, eiskinetako loreak, eta... Rotondetako oasi txiki hoiek da estetikagatik. Bai. Nik ez aurkitzen beste helburu. Bai, bueno, bai, jendeak privatizatzea kalea. Eta baina estetikaren aitzakian, ezta? Bai, baina helburua ez da hori bakarrik. Bai. Zuetzea lorezaina edo paisajista zuna ezulako. Osea, ne bali maezu izan aldezu izan, baina bueno, ikasketatu batzu daude, ofizio badago, oposaketatxo batzuk egongo ja pentsatzet. Gero bai, puntualizazio txiki bat. Ez dakit sektorean nola ikusten da lorezaina eta paisajista parekatzea. Seguruenik ez. Gaizki. Baina gu gaude parekietasunan alde. Beti. Orduan. Gora paisajista lorezainak. Gora. Bale, hoi puntualizatu nahi nun. Eta bain, lehen oianak tiragun hortatik ez. Karo, kriston lana daka. Hoi planifikatuta dago, lurraldanduta dago, jundia jarrituzte, gero kazkabarrindu, kendu dituzte, bueno, urtetan, oza, urte osoan zehar, lan bat eskatzeu oso pentsatua dagona. Eta dirua. Eta ez dala gero, inungo aitortzarik ez dute ez lorezainek, ez paisajistek, ez paisajista lorezainek, ez lorezain paisajistek. Ez batek ez besteak. E punto jarreko izkigu argazkitxo batzuk orain, irudian. Irudiak. Zuaitz batenak dira argazki guzti... Oh! Oh! Oh,
Ala, oso. Ala, dauka gerezio ondoren antza, eh? Bai, txuria. Baina da txuria. Ez da gerezio ondoa. Jo, hau goraka gainera. Bai. Ezaguna zait. Bai, nire ikusi dut. Bai. Bueno, bau da. Jo, oso polita, eh? Bai. Oso lore polita duka. Eta oso lore estetikoa. Kanak dauzka. Eta oso zuait estetikoa da. Bai, bai. Gaira karrita. Ikusteko, behintzat? Txinako udare ondoa dau. Izen zientifikoa du Pirus Kaierjana. Ojo, bueno, hau behiatu beto igual zuek zuen. Zuen Wikipedian, vamos. Zeudere. Grezio ondoak emate dute. Zuk ikuste zoi zure herrian, eta aldezu pentsatu zauela Milagroko Grezian festan, edo zaula Doraemon zizukata nobitakin Grezio ondoak loretan ikusten. Baina kasu honetan, udareak. Udareak, loretan. Vale. Emango ezkizuet datu txiki batzuk, bakan batzuk, zuaitzaren inguruan. Bueno, izena, herrian daukan izena, Txinako udare ondoa. Izen zientifikoa, Pirus Kaierjana. Wikipediaren arabera, Josep Magi Kaieri, bueno, pronunciation maneria, izeneko misioilari frantsesari zor zaio, bere izena. Izena? Bai. 1848an, Txinatik ekarri zuen. Bataz beste, zortzea mausmeko. Baina izena zer da, udare ondo txinatarra? Ez, zaro, kaleri, kaleriana. Ah, bale, berak ekarri zuelako. Bai. Zortzea mausmetro bataz beste, gaztea danian piramide itxura dauka. Baina orduan berak ekarri aurretik, txinan zei zen zeukan. Udare ondoa. Oida. Ba, seguru edik hori ere, Europar baten... Claro, claro. Kolonizazio. Bai, baina gaia gustu dut ez dela hori. Gaia estetika eta paisajismoa. Bai, guazen aitorari gara mozte. Bueno, zuaitza gaztean piramide itxura daka, zartzen danean borobildu egiten da. Bai, udan ostue kolore berde argi, txundigarria. Txundigarria. Arrigarkia. Udazkenean kolore gorri naranja eta more txundigarria. Hori jartzen du. Bai, bueno, hini txundigarria nire gaitu diot. Eze bada, objetiboki. Lore txia uzka. Eta udaberrian loratzen da. Bai. Osa, orain. Bai. Et ja loratu da. Eta fruitua, bueno, hau ez dut behidatu egia esan, osa, baina udare txikitxoa da bere fruitua. Bai, borobila ikusi dugulen. Eta lurari dago kioneaz, behar duago kionean markatu, behar du ondo trenatutako lurra, azidoa balima ere onartzen du, pH nivel desberdinetara egokitzen da, lehorteetara ere bai, eta kutsaura urbanistikoa ere aguantatzeu superrondo. Bastante jefa. Bastante jefa. Ongi dago. Versátil. Ta esango zuezuek. Guri zein porta egonek. Bai, hori. Guri zein porta egonek. Pues ezer. Seguruna ezer. Kontua da, zuaitzau estetikoki oso ederra balima da ere. Ere. Zuen herria nolako zuaitzet baldin badago behintzat badakizue, zuaitzonek botatzeula kriston kiratxa. Loreak emateu kriston kiratxa. Osa, emateu kriston nazka. Zuaitza loratzean ian, martxe bukaeran loratzea, dao, zuaitzan inguruan, ratio bastante handi batean, kriston paja usaia. Hau da oso gauza, osa hau da zientzia purua. Ez nago nien daturik inventatzen. Kriston semen usaia botatzen arbolak. Komprobatuta dago. Bueno, zientziak esateu, dago da. Edo arrai usai, osea, arrai ustel usaina, edo giza semen usaia. Giza semen! Hemen puntualizan txaski bat imar da. Osea, semena, baina gizakiana. Giza semen. Ba, ez pa, azteko inor... Txakurra nahekin. Bai, por lo que sea. Pero de ahí en beste... Bueno. Nere txinguruan, bueno, Hernani koan ez ni, eta Hernani erdian dago biribilgune erraldoi bat, biribilgune erraldoi horren erdian dago monjen konbentu bat, eta monjen konbentu buelta ematen daude olako 30 zuai. Cruising. Txistea da, nahiko erreza. Goatzen naiz monja hoieta, zuaitza loratzen dago itzian, ez ez imaginatzen, oza, gauza bat, bueno, hemendik, deia... Zer rotonda katxarro da, egoteko tartean monjen konbentua? Bai. Ez da rotonda bat hori. Bai, biri, bueno, borobila da. Eta kotxea botza sortia. Glorieta. Erdian monjen konbentua. Monjen konbentua dago. Txikia. Bueno, apala. Ez dakitzen moja moja, baino kabituko ya, seguro. Kontua, bueno, akademia ez da dos jartzen, arrai ustelu saia, emategunez da trimentilamina
eta dimentilamina konposatu kimikoi esker. Bueno, esker edo erruz. Erruz, bai. Bueno, hor, bueno, eskarrai ustelana, bueno, pues ez dakit. Er, gustatzen bazaizu. Bai. Eta gizasemen usaina, ekartzeu, pirrolina molekulak. Hau ere ez de kontrastatu, baina ematen ez Kaliforniako unibertsitateko ikerketa batek, alaxe dio. Eta jazta. Eta guadoz gaude Kaliforniako unibertsitatearekin. A tope, beti bezala. Eta esango zue, zueko hain. Eta guztionekin aitorren noa iritsi nahi zuen. Eta guztionekin aitorren noa iritsi nahi zuen. Joa, ez egu gehatzen supernatural. Babat! Josep Magi, Kaiegi, izeneko misoilari frantxez horrek, altzula gatu beretxean? Edo, altzula ez junlekutanak gauzak. Bai, beretxean, beretxean, listo, eseita, geldik, latzai. Zertara txina arbol bila. Obezu monja sartu? Total. Eta bestetik, estetikak ezin gaitu lehitzutu. Zerrik asko.